Partio gogorra, bero asko, taldeak itxura eman du, eta azkenean berdinketa nolako balorazio ez duzu? Bueno, ondo posik ez. Azkenean, egia da eurak eduki dituztela, aukerak irabazteko guk ere bai, eta hemen azkenean luze egin zaigu partidua, ez? Azkenengo 5-10 minututan egia esan da eurak asko estutu dute, ez? Baina oso harro, ez? Taldeak egindako lanarekin, oso harro jentea falta zitzaigulako, eta 3 partidu aste honetan 7 puntu atera ditugu 9tik, eta balorazio bezala oso baikorra, ez? Azkenean ikuste taldeak zelan egin duen, olako zelai baten, eurak daukaten kalidadearekin, eta posik, oso posik, ez? Zu zeu esan duzu, 3 partidu aste honetan 9 puntu jokoan, 7 lortu ditu taldeak gorantza da. Bai, taldea ondo dago, uste dute gainera jokalari guztiak hartu dutela parte aste honetan, 3 partidu hauetan hasieratik ia guztiak jokatu dute, eta alde hortatik posik, ez? Gaurkoa partidu oso zaila zen, eura daukaten kalidadearekin, baina uste dut taldeak aurpegi eman duela, oso momentu honak izan ditu baita ere, eta gero beste batzuk sufritu indugula bai, logikoki, eurak daukaten kalidadearekin, batez ere azkenengo minututan, non jendean nahiko nekatuta zegoen, ez?